Bueno, azalde hon danoi, COVID-19 virusan sortutako egoera honek guztiz baldintzautako pleno hontara agertua gaur, telematikoki, lehenengo aldiz Bergarako Udalian, eta egoera hau daukagun bitxartean posible da besteren bat beha alaxe inbiar esatia. Oinguan, lehenengo puntu modan onartuako du gainera pleno telematikoki itxia, eta gero azkenengo puntu modan ikusiko dugu moduan, udalaritzan bat be egoera berezi honetan azkenengo hilabete eta erdixean eduki dugun egoerian inguruko irakurketa bat, eta baitxa aurrera begira be ze baldintzapen edukiko dugun eta inbiarrekoen inguruan. Honekin, hasi dugun apirileko ohiko pleno. Gai zerrendako lehenengo puntue da, 2020ko otsailaren 24ko eta martxoaren 9ko akten onarpena. Botazioa era desberdina egingo dugu, botazio nominalak erabiliko ditugu, eta horrekatik zuen izenak joango naiz esaten, eta zuek botoa ematen joango esate. Gorka Artola. Aldekoa. Ainhoa Lete. Aldekoa. Aitor Aranzábal. Aldekoa. Cristina Marquina. Aldekoa. Juan Luis González. Aldekoa. Nagore Inurrategi. Aldekoa. Ekaitz Aranberri. Aldekoa. Itxasnel Barizaristi. Aldekoa. Juan José Asula. Aldekoa. Maria Elena Lete. Aldekoa. Maite Agirre. Aldekoa. Jose Balanter Arregi. Aldekoa. Irune Galarraga. Aldekoa. Ángel Murguiondo. Aldekoa. Esther Ortiz. De Zárate. Aldekoa. Joseba Elosua. Aldekoa. Eta Alberto Alonso. Aldekoa. Bi aktak hau batez onartuta geratu dira. Gai zerrendako bigarren puntue da alkatearen jakinarazpenak. Jakinarazpenik ez, baina aitzatu moduan sarreran, uste forma aldetik onartu beharko ginukela pleno hau modu telematikoan aurrera eruatia. Lehenengo puntu moduan, ez daiko menidan hori aderaztea. Mikrofona, Kontxi. Telematiko keitea eta horrekatik ez dago hemen esarrera baki beharrik. Vale? Deialdi ezuketen duzu. Vale? Bueno, hori esan da, 3. puntura pasauko gea. Hainbat, lanpostu baloratu eta soldata maila aitortzea. Lanpostetako bat da, atezain eta administrari laguntzailea, 8. soldata maila aitortuko litzaiokena, lurralde antolamendu hirigintza eta ingurumen departamentuko burua, 25. maila aitortuko litzaiokena, ofizial ondokoa, 18. soldata maila aitortuko litzaiokena, agente lehen plazari, 16. soldata maila, udatzen buruari 21. eta delineante topografoari 13. Eta gero hor proposamenean baita dago jasota atzera eraginak noiz arteko ikoituen eta die lanpostu hori betetzen aidienetik edo berrikuspena denean kuestionarioa aurkeztu eta 6 hilabete atzetik. Botatu ingo dugu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnel Barizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde.
Elena Lete, Aldeko botua. Maite Agirre, Alde. Joseba Lander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ángel Murguiondo, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Joseba Elosua Alde. eta Alberto Alonso. Alde. Baita, hirugarren puntu hau batez onartuta gehatzen da. Laugarrena da dekretu baten berri ematea. Zehazki, lehenengo kreditu aldaketaren berri, besterik gabe. Eta egindako kreditu aldaketa bidali genizuen bere momentuan. Eta besterik gabe jakinean egoteko. Pasatu ingo naiz hurrengo puntura. Bosgarrena da gauza berdine, baina kasu honetan hirugarren kreditu aldaketarena. Baita bidalita dagona. Seigarren puntuan kontu ematen zaizue 3 dekretuen berri. Eta 3 dekretu horietan onartzen die udaleko Mispirualde Zaharren Egoitzako eta udal euskaltegiko aurrekontuen likidazioak. Besterik gabe, jakinean egoteko azaltzen zaizue. 7. Amilaga kalean, Bergarak udalaren alde... Kontxi, Elena hitza eskatu da. Barkau. 6. puntuaren inguruan. Berri ematia da, horretaz ez daukagu ezer gehitu beharrik noski. Bai komentatu nahi dugu eta proposatu nahi dugu, ikusten dugu hemen altxortegitik diru kopuru bat iritsiko zaigula, iritsi edo uztartuko dela aurtengo aurrekontuarekin. Orduan badakit proposamen hau momentu honetan, por supuesto, ezin dela onartu, baina bai proposatzen diogu gobernuari bai aurrekontua eta baita altxortegia lehen bideratzia, birformulatzia eta lehen bideratzia COVID-19ko egoera larri honen ondorioei ekiditzeko eta arintzeko. Orduan gustatuko litzaiguke horren inguruan lehen osatzia batzordea eta lehen birformulazio bat edukitzea mahai gainean. Hortarako pleno berezi bat beharrezkoa izango balitz, desde luego gure adostasuna izango zenuten eta prest egongo ginen horrela bideratzeko. Besterik ez. Erantzute aldera, badakizue gobernuz kanpoko beste talde politikotako ordezkarixek ebintza eta beste kideak pentsatzen du baiet, lan hortan hasitza garela, arroz-arloko azterketak eskatuaz aurretik onartutako aurrekontuaren gainean eta dudabarik baitxak erakinean inguruan be. Inbiako da azterketa bat eta geuk be adierazi dugu bihar hori egongo dela, berrantolaketa ekonomikoa egon beharko dela eta horretarako lanian hasitza garela. Eta gero adierazpenean behitxatuko dugun moduan, zentzu horretan, uste dut argia azaldu dugula hasieratik beste talde politikoekin be konpartitzeko nahixa eta lanketa batera itxeko borondatia. Uste dut joan beharko gala hurrengo egun astetan horre definitzen eta dudabarik COVID-19 ondorioi erantzunak emotiak egiko dugu garrantzia handia. Uztartu beharko dana da aurretiko biharrekin eta danen artean berrez egituratu gure aurrekontua udala aurrekontua. Mikrofonoa, Kontxi, mesedez. Zazpigarrena. Amilaga kalean Bergarak udalaren alde 21 metro karratuko lursatearen zesio egiteko hitzarmenaren onarpena. Bergarak udalari 21 metro segituko litzaioke eta horren trukean
udalak itxitura lan batzuk egingo lituzke. Proposamena da, hitzarmen hori onartzea, udalaren izenean jartzea 21 metroko parcela hori, eta guzti horren gastuak udalak asumitzea, eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Entzutentzat? Bai. Bueno, hori esan da, botatu ingo dugu. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzabal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Inurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnelo Arizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Maria Elena Lete, Aldeko bozka. Maite Agirre, Alde. Jose Balander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ángel Murgiondo, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Joseba Elosua, Alde. Alberto Alonso, Alde. baita, zazpigarren puntu barkatu, hau batez onartuta geratu da. Boto azalpenik edo? 8. Helenak hitza eskatu duzu uste dut. Bai. Aldeko bozka eman dugu. Aldeko bozka eman dugu obra honen finanziazioa kontutan hartu dugulako. Diru laguntza bat jaso zen bere momentuan amilagan, beste puntu batian, aurreko legealdian, eta honetan ere, zakila konfirmatuta dagoen edo ez, baina eskatuta bai. Orduan horren errekonozimentua hain da, aldeko bozka ematen dugu. Honek ez du esan nahi, gai honekin ados edo kontento garenik, ez da gutxiago ere. Nik uste, gai honetan eta aurreko pleno batian ere azaldu nuen, gai honetan gure alderdiaren iritzia ez da kontutan hartu. Oso berandu iritsi izan gaia batzordera, ekarpenak egin genituen proiektuaren alea jaso genuenean, eta ez die kontutan hartu. Ez die kontutan hartu, eta, iritsi desberdinak izatea beti da zilegi eta posible. Baina horren erantzuna jasotzia nahiko ginuke. Eta gehien bat nahiko ginuke halako proiektu bat aurkezten denean, denbora izatea aztertzeko. Proiektu honen helburua oso sakona da, edo ondorioa hobeto esan da, oso sakona da. Bus geltokiaren kokapena aldatu egiten da. Aldaketa hori nik ez dut uste, proiektu baten eskuetan dagonik. Ez dut uste. Uste dut erabaki sakon badala, mugikortasunarekin lotura zuzena daukana, eta holan adierazidea da, eta holan aztertu da. Azterketa hori egin ondoren, eta ikusten baldin bada, gaurko kokapena beste toki batera eraman behar dela, edo gaurko geltokia beste toki batera egon behar dela, alternatibak aztertu behar dira, eta ez dira aztertu. Ez dira aztertu batzordetan, eta martitzen batetik, hirigintza, ostegun batera, ogasuna, eta hurrengo astelenean gobernu batzordera pasauzan gaia. Nik uste, holan elkarlana ez dela egiten. Eta hau da, adibide garbi bat. Esan dudan moduan, nik uste honen ondorioa larriak direla, mugikortasun plana ez daukagu, baina eukiko bagenu, puntu hau izango zen plan horren motiboa, eta plan horren azterketa. Eta hori ez da bermatu, inondik inora. Horregatik, nik uste aipamen hori behin eta berriro egingo dugula, behin eta berriro esango dugula ukatu egin digutela
iritzia emoteko aukera, eta bukatu egin da ere azterketak egiteko aukera. Jendiarekin ere hau ez da partekatu. Bueno, esan duzen moduan, beste ohiko batzar baten bibili ginen gai honen inguruan, eta ordan behitxatu ginoan, ez duzuna aipatzen da, eta ez dut uste kasualidadea danik, proiektu honen definizioa kontratu zenean, proiektuaren idazketa aurreko legealdixan izan zala, eta aurra zala segurazko momentua muga horrek esartzeko. Proiektu hori idatzi txaila hau zanean, diru laguntza eskatzeko oso epe mozian etorri zen, eta epe motz horretan inazekin kontraste guztiak inziela uste dut. Egon ginen bai eragin zuzena dauken komunidadeekin, inguruan dagoen eremu enpresarialarekin, egon ginen gaurko hitzarmenak eragiten dotzan familiarekin, eren lurrei eragiten zotzelako neurri baten, naiz eta eremu publikoa eragin hasiera baten, eta proiektuan garapenean irisgarritasuna hobetzeko gaurko hitzarmenak esartzen daben partzela txikitxo horri eragiten dotza, eta horreitzik hitzarmenaren biharra, baina esan bezala uste dut zeren denboretan ahalik eta kontraste gehienak egin ginuzela, jakinda oso mugatuta etorri zela proiektuaren idazketa aurkeztu zezkoen momentutik, eta diru laguntza horrek eskatzeko bete beharreko epiak kontuan eukitza. Orduan, kritika onartzen dugu, segurazko denbora gehiago eduki baginu, beste modu baten jokatuko ginuan, baina zegoen margenak esan gehiagorako aukerarik emoten. Eta margen horretan, alzan kontraste guztiak inzituzte errepikatzen dut. Nik ez dut aipatu proiektu hau lehengo legealditik datorrela, eta zuk ez duzu aipatu Gorka noiz adjudikatu zen proiektu hau. Eta esan adjudikatu gure legealdian. Konbidatzen zaituzte urrengo plenora edo urrengo batzordera argitzia noiz adjudikatu zen. Guk proiektu honen berri ez daukagu. Ez dugu euki azarora arte. Ez trazaketa, ez moldaketa, ez bus geltokiaren aldaketa. Eta nik uste proiektu honen mamia hor dagola. Ez proiektua bera. Berreurbanizazioaren proiektua adjudikatzen genuela, edo adjudikatzeko bidia zabaltzen ginuela, banekien nik noski. Baina horren trazaketa inundik inora ez dugu, ez genuen gure legealdian markatu, eta ez duzu topatuko inungo agiririk horretaz, ez dugula egin, ez genuela egin. Bakarrik eta gonbidatzen zaitut Gorka, urrengo plenora ekartzeko noiz adjudikatu zen proiektua. Esan adjudikatu gure legealdian, enkargua, besterik ez lizitazineko eskaintzak eskatu ziren. Horren lanketa, proiektu horren lanketa, esan egon gure eskuetan, zuen eskuetan egon zen. Azkar egin behar zela, noski, azkar egin behar zen, epe muga zeukalako, beste hainbat aldiz gertatzen den moduan, diru laguntzak aurkezteko epe muga badare. Epe mugak baldin badare, eta azterketa eginda baldin badau, nik uste denboraz ekartzia batzordera posible dela, eta ez proiektu burutu bat daukazuenean. Oinarrizko proiektuaren formula badare, behin-behinek hasierako proiektuaren formula badare, eta alternatibak aurkezteko formulak ere badare. Ez zan erabili, ez bat bez. Erabilia zana, zan ejekuzio proiektua ekartzia batzordera. Azken momentuan. Hori da prozedura, eta nik uste datak oso garbi usten du horrela izan zara. Gonbidatzen zaitut ekartzera. Begiratuko dugu, nik ustote legealdi bukaeran, jatzoik hausala proiektuaren idazketa, eta hor esan dako moduan denborak guri proiektuaren idazketa etorre jakunetik, eta batzordera entrego inoan arte be, ustot egunetako margen izan zala, perspanao aste eta utxi. Ez esan egon margen gehiagorik, eta tarte hortan, esan dako moduan eragitezotzen eremuan bizilagunekin eta eragitezotzen familiekin egonga. Esan dako moduan, denbora gehiagokin segurazko prozedura beste modu baten egingo inukela, bai, beste gauza batzukin lanketa sakona bakitzeko saiak ere ustot bagabitzela hitzen, baina honetan esan dako moduan margenak oso murritza ziren eta horrekin jokatu ahal izan ginoa. Nik ez dut zalantzan ipintzen, epiak motzak izan ziela eta laburri bere zinetila, baina prozedura kudeatu behar da.
Eta kudeatze horretan, esan dudan moduan, exekuzio proiektua bukatzen baldin baduzu, ezin duzu gurekin partekatu. Ezin duzu, hori nik argi daukat. Lehenago egin da, trazaketa nolabait zehazten denean eta puntu bat erailtzen denean. Eta hori da egin esana. Nik ere ez dut gogoratzen datak zehazki. Baina esango nuke, ekainean eskatu genuela eskaintzak adjudikatzeko proiektua. Eta esango nuke, iraian adjudikatu zala. Baina, bueno, berriro esaten dizut, gonbidatzen zaitut hori argitzera. Ez nago, eztabaidatzeko moduan. Ez daukat nik espedientia. Ados behitzuko dugu eta komentako dugu. Kontxi hurrengoa. Bai. Zortzigarrena. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko administrazioarekiko auzien salan ezarritako errekursoan udala personatzea. Errekurso hori aurkeztu da 2020ko kiroldegi kirol instalazioetako tasen aurka, eta proposamena da esan bezala aurkeztea eta udalaren abokatu Eugenio Garaialde izendatzea. Bozkatu egingo dugu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itsasner Barizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Maria Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ángel Murguiondo. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Alberto Alonso. Alde. Baita, hau batez onartuta gehatzen da. Eskaera eta galderen puntura pasa baino lehen, beste 4 gai aztertzea proposatzen zaizue. 2 gai izango lieke besterik gabe kontu ematen zaizuenak, ogasun batzordetik datoz da besterik gabe zuek jakinen neoteko. Bata da, berankortasunari ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa 2020ko lehenengo hiruhilekoari dagokiona. Bestea, 2020ko aurrekontuaren ejekuzioa urtarrila eta martxoa bitartean, eta gero dago mozio bat, arrano hartatze aurrera izena daukana, eta adostu berri dezuen udal adierazpena. Gai guzti horiek aztertzearekin adosaeten edo ez jakiteko bozka eman behar dezue. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itsasner Barizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Maria Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ángel Murguiondo. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Alberto Alonso. Alde. Bueno, 4 gai hauek, orain gai zerrendaz kanpo aztertuko ditugu. Lehenengoa da, besterik gabe kontu ematea, berankortasunari eta ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa ogasuenetik pasatu zaizuena.
besterik gabe jakitun gehatzena. Urrengoa ere, da bakarrik zuek jakinean izateko. Eta kontu ematen zaizue, 2008ko aurrekontuaren ejekuzioa urtarria eta maiatza eta martxoa bitartean nola joan den. Hirugarrena da Arrano Artatze aurrera, mozioa. Irakurri ingo dut. Jakingo duzuen bezala, 5 urte pasa dira Espainiako Auzitegi Gorenak, herriko tabernak, elkarteak eta bilerak egiteko lokalak ixteko sententzia egin zuenetik. 2002tik irekita dagoen 32.02 auzi juridiko politiko. Ordutik, milaka bergararrek milaka bizipen izan ditu Arrano Taberna Artatze elkartean eta bileretarako lokalean. Jaiak, bertso saioak, afariak, kontzertuak, bazkariak, bilerak, pankartak, lagunarteko momentuak eta bar. Gaurko honetan, berri txarrekin gatoz. Auzitegi Gorenak, herriko tabernak, elkarteak eta lokalak ixteko bidean beste pauso bat eman baitu. 2002tik enbargatuak ditugun kontu korrentetako diruak ebatziz. Espainiar epaitegiak etorkizun hurbilean gauzatuko dituen neurri berriei erantzuteko eta antolatuko ditugun bestelako ekintzei adi egoteko deia egiten dizuegu. Operazio hau oinarrizko eskubide demokratikoen aurkako erasoa izateaz gain, COVID-19aren harira bizi dugun salbuespen eta isolamendu egoera bailatzen ari dira berau gauzatzeko. Hala ere, inoiz baino gogo eta indar gehiagorekin gaude, borrokarako, lanerako eta etorkizun berria eraikitzeko ilusioarekin jarraitzen dugu. Arrano Taberna, Artatze Kultur Elkartea eta lokalak biziri mantentzeko prest gaude. Bergarako Arrano Taberna eta Artatze Elkarteko bazkide eta langileen partetik 1000 esker urte guzti hauetan gurekin egon zareten guztioi. Badakigu hemendik aurrera ere gurekin egongo zaretela. Beraz, adi hurrengo egunotan egongo diren berriei. Ez gaituzte isilduko, Arrano Artatze aurrera. Ondoko puntuak onartzeko eskatzen diogu Bergarako Udaleko plenoari. 1. Bergarako Arrano eta Artatze Kultur Elkarteko bazkide eta langilei gure babesa adierazi nahi diegu. Arrano Taberna, Artatze Kultur Elkartea eta bi hauen funtzionamendurako lokalak zein Bergarako Ezker Abertzalearen egoitza zabalik behar ditugu. 2. Espainiako estatuaren epai politiko honen ondorioz egiten ari den espolioa 1926ko gerratik egiten den handiena da. Oinarrizko eskubide demokratikoen aurkako ekintza dela salatu nahi dugu. Demokrazia eta bakearen aurkako ekintza da egiten ari direna. 3. Osoko bilkura honen erabakiak batetik, zuzenean kaltetuak diren langile eta bazkidei jakinaraziko dizkiegu, bestetik komunikabideen bidez herritar guztiei. Arrano eta Artatzeko langile zein bazkideak. Barkatu, ondo iruditzen baldin bazaizue, 8 iradie, nik txaloak entzuten ditut, egoki iruditu litzaiguke txaloak gube egitea. Eta aprobetxatzia mediotan aterako garela. Ondo iruditzen zaizue? Niri ondo pentsatzen jat, aurretik proposamena itxeko aukera beba zegoan, eta ez dala izan, edozen modutan, ondo ikusten baldin bau, itxen dugueten alditxo bat. Bale. Hemen bukatu die. Bueno, bagu azten gera. Bueno, itxen dugu. Itxa zeukan eskatuta itxasnek, ezta? Bai, bueno, irakurri dozu mozio hortako elkarteko kide nahi zenez, kamariak enduko testagaia eta boskak eta bitxartian, bale? Bale.
Bai, bakatu, nire hartatzeko bazkidea nahi eta ez dut partirik hartuko. Vale. Bueno, botazio honetan, beraz, 15 hartuko dizue parte. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzabal, Alde. Cristina Markina, Alde. Nagore Inurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Juan José Asula, Alde. Elena Lete, Abstentzioa. Maite Agirre, Abstentzioa. Jose Balanter Arregi, Abstentzioa. Irune Galarraga, Abstentzioa. Ángel Murgiondo, Abstentzioa. Ester Ortiz de Zárate, Abstentzioa. Joseba Elosua, Alberto Alonso, Aurka. mozioa onartuta gehatzen da aldeko 7 botokin, 1 aurka eta 7 abstentziokin. Boto azalpenik? Vale. Elenak. Bai, bueno, mozio berri hau, gaur goizekoa, gaur goizian jaso dugu, gaia ez da berrixa, 2002koa dala esaten du idatziak, baina gaur goizian jaso dugu proposamena. Eta horretan aipatzen da COVID-19tik sortzen ari dan salbuespenez, beste ekintza batzuk egitera gonbidatzen dituela, Madrileko edo asmoa daukala, Madrileko gobernuak, nik ez dakit holan dan edo ez dan, baina itxuria COVID-19ko egoera honek oztopatu du lehendik mozio hau ez komentatzea. Lehendik mozio hau ez partekatzea, eta lehendik mozio hau elkarlanean egitea. Beraz, ezinbestekoa da egoera honetan, abstentzio baino goizen esatea. Ez gara sartuko gaian, gai politikoa da, oso politikoa eta ondo lantzekoa. Benetan, ez dakit, gure aldeko bozka eman edo jaso nahi izan edo ez. Jasotzia helburua baldin bazan, oso horreza zan komentatzia, oso horreza zan hitzak, esaldiak eta idatzia bera partekatzia. San Pedron gare, udaletxean gare, telematikoki komunikazioa badaukagu, eta ez di erabili bideoiek, eta ez di erabili nire susmoa da nahi esalako. Orduan, behartuta ikusi gara gure burua bozka hau ematera, eta hori adierazi nahi dut. Ez dakit, oso ondo ulertu dan, ze emoten da, oitzen dituzun aurpegiratzeekin, hau gobernu taldeak aurkeztutako mozio dela, eta hau da, erregistro telematiko bidez udaletxean jasotako mozio bat, eta udal gobernu taldeak jaso dabena zuek bezala. Hau da, aurreko astian, COVID-19aren egoeraren barruan, gertaera batzuk emoten die, urtetan geldi edo hor lozorruan dagoen prozesu baten barruan, eta horregaitzik kolektibo batek, Arnaut Artatzeko langile zein bazkide, proposatzen dabe, mozio hau tratatzea urgentziaz gaur. Baina ez dauka zeikusirik gobernu taldea mozio honen aurkezpenarekin. Orduan, zentzu horretan hori argitzea. Eta bestetik, gaixan bertan sartuta, uste dugu ez dugu anakronikoa dan gai badala, gaur egungo egoeran ulertzen ez dana, bere momentuan injustua zanabe, gaur egun dudabarik ulergaitza dana. Eta egoera hau aprobetxauta, prozesua lozorduan zegoan urte askotan ejekutatzen hastia eta zeidan moduan estadua uste dugu guztiz injustizia baten garapena edo aurrera bat dela eta hortik gure aldeko bozka. Esan bezala, ez da mozio bat gobernu taldeak aurkezten da bena, eta formaldetik beraz, zuke aurpeiratutako guztiak inungo zentzurik ez daukela aipatzea.
Ez dut uste, eta egin badut, barkamena eskatu behar dut, baina ez dut uste gobernuari ezer leporatu diodanik. Esan asmoa, eta hitzen bat desegoki erabili behar badut, erriteratzen dut. Baina hirugarren puntuan, esaten da osoko bilkura honen erabakiak batetik zuzenian kaltetuak diren langile eta bazkidei jakinaraziko dizkiegu. Bestetik komunikabideen ere bidez herritar guztiei. Oso ondo, baina nire iritzi hau ere modu bakarra helarazteko eta adierazteko hau da, eta horregatik azaldu dut. Ez diot gobernuari ezer leporatu. Gaur iritsi da mozioa, urgente moduan, eta sartu duzue. Askoz jota hori leporatzea izango zen, baina ez da okurridu ere. Esaten dudana da, talde honek aurkezten du udaletxean, aurkezten du erregistroan, eta gurekin ez dutela kontatu eta ez dutela ezer landu. Danok dakigu mozio bat aurrera eramateko zer egin behar da. Danok dakigu. Eta kolore guztietako alderdiek dakite aldez aurretik landutako hainbat gauza, etorkizun hobia daukatela. Honetan ez da emon, eta nik uste ez dela emon intentzio batekin, besterik ez. Aldetik ezki ulertu baldin bot, barkamena, nik hola ulertu eta ulertu dute gobernutaldeak osala, hola izan da, guztiz ez hilegi. Noain Juan Luis eta Itxasne ja danogare. Kaizerrendaz kanpoko azkeneko puntue da udalbatzaren adierazpen bat. Eta honela dio. COVID-19 aurrean Bergarak udalbatzaren adierazpena. 2020ko apirilaren 27. Duela ez hainbeste urrun ikusten genuen gaitza gurean daukagu. Txinan hasi zena mundu globalizatuak ezinbestean mundu mailako arazo bihurtu du. Egun batetik bestera aurretik sinesgaitzak lirateken pisuzko neurriak hartu behar izan ditugu maila bateko eta besteko erakunde orok. Larrialdi egoera ezarri zuen Espainiako gobernuak horren ostean etorri ziren konfinamendua, ezinbestekoak ez diren lanpostuetan etxetik lan egiteko beharra eta beste hainbat neurri. Bergarako udalak ere hainbat neurri hartu behar izan ditu beti ere arduraz eta zuhurtziaz. Ezoizko egoera horretan, bai erakundek eta baita herritarrek ere ardura erakutsi dugu. Eredugarriak diren jarrera eta ekimenak martxan jarri eta bultzatu dira aste hauetan. Osasuna bestelako interesen aurretik jarri eta elkar zaintzea posible dela erakutsi dugu herri bezala. Erakunde publikoek herritarrak babestea dute helburu, kutsatuak saihestuz eta ahal den neurrian gutxituz. Horretarako hainbat neurri eta gomendio luzatu ditugu erakundeek. Lan segurtasunaren inguruan eremu publiko eta komertzioaren erabileran osasun arloan hartu beharreko neurriez, elkar zaintzaren garrantziaz edo kolektibo zaurgarrienei begira martxan jarritako laguntza lerro berriez. Herritarrek ere ardura erakutsi dute. Modu altruistan, bakoitza beretik, alduten eman dute boluntarioak eta norbanakoak. Maskarak egiten, elikagaiak eta sendagaiak behar dituzten helarazten, sortu diren behar berriak asetzen eta bar. Dagoeneko ditugu bereziki itxialdian hil direnak eta beraien familiak. COVID-19 birusa edota bestelako gaitz baten ondorioz. Ez baita erreza egoera honetan dolua egitea. Baita etxetik irten gabe dauden persona nagusiak eta horreta gaztetxoak, naiz eta azkeneko hauen egoera zorionez arintzen duan. Gogoan ditugu euren erasotzaileekin arriskuan bizi diren emakumeak. Baita beraien familietako egoera ekonomiko larriagatik ikastetxeko jangelan otordu garrantzitsuena egiten zuten haur eta gazteak ere. Gogoan ditugu
Osasun krisi honen eraginez sortutako krisi ekonomikoak langabe edo lana galtzeko arriskuan dauden langileak, eta baita lanbaldintza kaskarretan geratzeko arriskua duten langileak ere. Zer esanik ez, krisi aurretik zailtasuna zituzten eta orain egoera oraindik gehiago gogortu zaien talde zaurgarrietako herritar guztiak edo COVID-19 bereziki pairatzen duten herritarrak, arrisku taldetakoak, mispirualdeko egoiliarrak eta profesionaltasunez lanean diharduten langile guztiak eta abar. Gogoan ditugu hauek guztiak ere, lehen lerroan dihardu zuen langileak, dendari zein garraiolari, emergentzietako langile, osasun langileak edo uda langileak besteak beste. Gogoan ditugu gure herriko merkatari eta ostalariak, itxieragatik diru-sarrerarik gabe geratu direnak. Gogoan ditugu gure herriko autonomoak, krisi ekonomikoak eragindako ondorioak dagoeneko sufritzen ari direnak. Baita gure herriko enpresak ere, gure herrian jardun ekonomiko handia sortu duten eta orain kezkaz beteriko etorkizuna dutenak. Gogoan zaituztegu eta Bergarak udalak eskura dituen bitartekoak ipintzeko konpromiso hartzen du, orain arte egin izan duen moduan guztiengana iritsi eta laguntzeko. Osasuna eta zaintza erdigunean jarri da, eta horrek zer hausnartu ere eman digu. Bistaratu egin dira zaintza lanetan dabiltzan emakumeak, ohartu gara zein garrantzitsua den bizilagunak ezagutzea eta orokorrean komunitatearen garrantziaz jabetu gara. Indibidualtasunetik ezin aurrean ditugun erronkak gainditu. Herritarrak, udalak zein beste erakundeak elkarlanean jardun beharko dugu aurrerantzean ere, aurreko hamarkadetan sortutako ongizate estatuaren alde positiboak babestu eta guztion artean eredu gizatiarrago bat eraikitzeko bidean. Eskubide zibil eta sozialak modu kolektiboan landuta eta konpartituta lortuko dugu aurrera egitea. Osasun krisi moduan hasi zena, krisi ekonomiko ere bilakatu da. Ez dira garai errezak aurrikusten, eta erronka berriak izango ditugu. Herriko ehun industriala eta merkataritza gogor jasaten ari dira krisi honen ondorioak, eta agerian geratu dira kontuan hartu beharreko beste hainbat gai ere, zerbitzu publiko duinen garrantzia eta indarra, kutsaduraren arazoa, sistema ekonomiko honen ahulgune eta indargunea, kanpoko eraginak eta dependentziak, eta bertako horniketa eta saltoki txikien garrantzia. Bergarak udalean COVID-19ko oihartzunak indartzen joan zirenean, naiz eta oraindik alerta egoera ezarri barik egon, Bergarak udal talde politikoak bozeramaileen mahai berezi baten bueltan elkartu ginen, eta era bateratuan lehen neurriak martxoaren 13an hartu ziren. Ondoren, osatu zen larrialdi mailan egoeraren eta urgentziazko neurrien inguruan jardun dugu azken asteetan, eta larrialdi egoeraren lehen fasea pasata aurrera begira jarrita gaude korporazioko kideak. Datozen asteetan lan handia izango dugu larrialdi egoera ondorengo egoera berrira egokitzeko, epe motz, ertain eta luzerako estrategiak definitzen joateko. Erabaki asko hartu beharko ditugu, eszenatoki bakoitzaren aurrean erantzuna desberdina izan beharko da, eta horregatik Bergararren behar berriak identifikatzeko azterlana egin ondoren, arlo ezberdinetan beharrei erantzuteko neurriak modu azkar batean bideratzeko ahalegina egiteko konpromiso hartzen du udalak. 2020ko udalaren aurrekontuak birmoldatu beharko ditugu, eta aurrekontu berrian garrantzia berezia izango du COVID-19 krisiaren ondorioak ekiditeak. Dirulaguntza lerro berriak sortuko dira, zergen ordainketak malgutu dira, eta neurri berriak aztertuko dira. Gure eragin esparruan hartu beharreko neurriak aztertuko dira eta eragin sozial eta ekonomikoak lehentzeko aukerak landu. Behar berriak eta lehengoak uztartu eta lehentasunak berdefinituko dira, ahalik eta modu eraginkorrenean beharrei erantzuna emateko. Zorionez, udalbatza osatzen dugun alderdi politiko guztiak elkarlanean gabiltza. Ez dakigu asmatuko dugun edo ez, aurretik inoiz ez baitugu ezagutu horrelakorik.
baina gure borondate onenarekin ahaleginduko gara. Laguntzeko prest gaude eta baita lagunduak izateko ere. Herritar, eragile, zein beste instituzioekin elkarlana behar-beharrezkoa izango dugu eta. Guztion artean lortuko dugu Bergararron onerako lanerako konpromisoa azaltzen dugun oraingoan ere udalkide guztiak. Agenda ere behar eta egoera berrira egokitzen joan beharko gara, eta momentu bakoitzeko egoera orokorrak finkatuko du zer egin behar den jaietako eta udal agenda eta ekimenekin. Gaur-gaurkoz argi dagoena da Pentekoste jaiak maiatzean ospatu ezingo direla, eta hala aditzera eman nahi da gaurkoan. Bergarako kaleak piztu eta girotuko dira berriz baldintza hobeak ematen direnean. Bergararrok COVID-aren aurrean eutsi eta animoak guztiok. Adierazpen hori bozkatuko du. Gorka Artola? Alde. Ainhoa Lete? Alde. Aitor Aranzabal? Alde. Cristina Marquina? Alde. Juan Luis González? Alde. Nagore Inurrategi? Alde. Ekaitz Aranberri? Alde. Itxasne Loaizaristi? Alde. Juan José Asula? Alde. Maria Elena Lete? Alde. Maite Agirre? Alde. Jose Balander Arregi? Alde. Irune Galarraga? Alde. Ángel Murgiondo? Alde. Ester Ortiz de Zárate? Alde. Joseba Elosua? Alde. Alberto Alonso? Alde. Bau batez, udal adierazpen hau onartuta gehatzen da. Eta esan ez badezu adierazi nahi, gai zerrendako azkeneko puntue eskaera eta galderak. Elena, nahi gozu, gero neupe adierazpen moz bat itxeko asmoa neukan. Aurrera. Bueno, adierazpenarekin edo momentu horretan. Bueno, adierazpenari nik ez diote zer gehituko noski, denon adostasunarekin idatzi dut eta berresten dut. Bai alderdi moduan, eta hori ja gure gauza da eta horregatik aipatzen dut momentu honetan, AJPNV-ko udal taldeak hasieratik erakutsi zion gobernuari bere laguntza eta eskaini zion bere laguntza. Hilabete eta erdi pasau da momentu horretatik eta berriro berresten dugu laguntza hori. Berresten dugu laguntza hori diferentziak markatzeko momentua ez dalako. Ulertzen dugu elkarlana egiteko momentua dela. Elkarlana egiten baldin badugu egoera zailo horretatik errezago aterako garelako. Eta, bueno, orain arte egin dugun moduan, onurak ekartzen dituen edo gure ustetan ekartzen dituen proposamenak egin ditugu eta jarraituko dugu egiten. Nolabait gure laguntza berretsi eta berriro eskaini nahi diot gobernuari. Bueno, bai, nik eskerrak eman nahi notzuke, bai Alberto eta bai Elenai, uste dut hau guztia gertatzen hasi zanetik, hasieratik guk borondate saldu ginuela eta zeuek be eskua emozozku zuela, arrezkero oso modu jarrai xangabitz gauzak planteatzen, hartzen dien neurrizen berri emonez eta lantzen, akatzak akatz, azkenean hilabete eta erdikide danerako emoten dau, eta batzun transmisioan zaurezko eskunan asmauko, uste orokorrian azkenen hilabete eta erdizan eukitxako komunikazioa positiboki baloratzeko moduan garela. Eta uste dut egoera hontan modu bateratuan lanketa horrekin eta erabakiak hartzen jutia oso importantea dela. Gaurko adierazpena zentzu horretan zijoia, nik uste dut bai ontxeartekoa eta bai aurrera begirabe adierazpen bat borondatia beha adierazten da bena, eta elkarlanerako esku horrek ezabalik dauzkula elkarrendako, eta uste dut importantea dela udal moduan nola funtzionatzen saiatzea. Beraz, bai PS eta bai AJ ordezkari moduan bixoi, baina talde politikoei eskerrak.
Bueno, berriro esatia, elkarlana egiteko momentua dela eta horretan jarraituko dugu. Diferentziak edukiko dugu eta iritsi desberdinak edukiko ditugu, baina Bergararen aldeko apostua egiten dugu irmo eta sendo. No, simplemente que estoy haciendo un lío con tanta modernidad. No solamente comentar que agradezco, desde luego, valga la redundancia, el agradecimiento que nos hace el alcalde. Lo hace a Elena y a Alberto, pero yo estoy convencido que tanto Elena como yo, Alberto, representamos a unos partidos políticos, a un grupo municipal y simplemente eso, ¿no? Que me imagino, que quiero entender que cuando se hace ese agradecimiento se hace tanto al Partido Socialista como al PNV, ¿no? Que al final es lo que tenemos detrás de nosotros. Yo, desde luego, creo que no es momento. Yo creo que también siempre hemos demostrado a lo largo de esta legislatura que preferimos remar a favor que remar en contra. Yo creo que esto es lo más positivo y lo más enriquecedor. Y en un momento como este y tan sumamente serio, yo creo que el debate estéril lo único que hace es estorbar y evitar que avancemos. Ahora es el momento de tirar todos para adelante y luego, bueno, pues gero gerokuak, ¿no? Ya tendremos tiempo de reflexionar sobre el camino que tenemos que seguir. Pero desde luego nuestra mano abierta aquí donde sea necesario para salir de esto, ¿no? Que creo que lo vamos a necesitar. Duda barik, uste lehen aipatutela, baina zalantza barik, Alberto eta Elena aipatzen ditutenean, uste dut atzen ordezkatzen duzuen talde politikoa itxatzen dutela, inongo zalantza barik. Aldi berian, uste dut talde politiko guztio garela herritzaren ordezkaritzan eta guk batera lan egin moduan eta adierazpen esan du moduan danito bat jakula batera lan itxia eta zentzu hortan bai herritzarrak jarrera ezin horia erakusten da baizenak orokorrian, kasuan kasu aipatu egin behar, baina uste dut importantea dela hori dano batera lan itxeko gonbite hori itxia eta hemendik aurrera Bergaran beste mugaten funtzionan behar baldin dugu Bergaran alde danokin genkela. Eta hori baloratzea, balorian jartzea. Besterik ez badago bukatutzat emango genuke gaurko pleno berezi hau, ia baldintzak hobetzen doia zen danondako, eta telematikoak izaten jarraitzi hor baldin badabe, kalian egoeria eta gizartean egoeria hobera doian sikiera. Mila esker danoi eta datorren hilabetera arte. Arte. Bai, agur. Agur.